Bai, enteatu naiz, Kolonbiako albiste ona ez da, eskerrak, ze egunotan Putin espaldin bada, Eusko Alkartasunako kontuak, saltsa ezberdinak bai, baina soldata arrakala ez baita guztia, baliabideak, denbora, erabakitzeko eskubidea, badirudi behintzat albiste ona datozkigula Kolonbiatik, ez da? Eta guri albiste onak ematea gustatzen zegulako, gaurko gai serioei heltzen hasita, goazen gauzak garrantzitsuetara. Izan ere, Nafarroa lantaldeak hortxe segitzen du Nafarroa zeharkatzen, oraingo honetan goiti Bidasoa aldera. Beran izango da aste honetan Nafarroa aurrera. Beran gure etxekoa dantza taldeko dantzaria naiz. Zait bakizun gure etxekoa zer den? Gure etxekoa zer da? Gure etxekoa da herriko elkarte nagusia, sortu zen 1931 urtean, osea, historia luzea duen elkartea da, eta gehien bat futbola, elkarte gastronomikoa da, kultura elkartea, eta gu txirrindularitza ere bai, eta gu dantza talde. Bueno, nik uste dut laster egitea dela bizitzeko modu bat, ez, edo bizitza ulertzeko modu bat. Laster egitea edo kirola oinarrian, ez? Adibidez beran badugu igandikin inudet hartzaileak, egiten dela mutiko disfratzen dire inudetaz, eta neskak hartzailetaz, osea, da en plan cambio de género. Aizo, inspirazioa bilatu inbar da, ez da bakarrik etortzen, eta... Nola bilatzen da, zeklar esan behar dugu abeslaria zarela? Bai. Eta nola bilatzen duzu inspirazio hori? Bueno, erran nahi dut lan inbar dela, ez dela hola berez bera bakarrikan nahiletzen, baizik eta orduak sartu behar direla, eta bueno, normalean ordu horiek itxian, ez, edo behintzat zure lantokian harrapatu hartzaituztela, ez? Zea maizek albiste honik ere ekarri digu eta horixe bera ere ezin aipatu utzi, izan ere Aiorak osasuna berreskuratu du, onera itzultzen hasia da eta itzulera hori ez dena gainera ere eramateko prest datoz martxa betean zea maiz. Itzazora itzuli naiz, bidaien joateko eskutatu dudan kemena. Aizue, irrikitan eta zea maizek zer ote dakar itzulera honetan ikusi dugu, Aiora etxean honezkero, bere onenean izateko prest badela, baina zein izango itzulera, zer nobedade dakarte hauek?
hori zea maizi dagokionean, baina izue gaur jakin dugu Metallica ere uztailaren 3an Samamesen izango dela, Drogasek bere urteurren jirari ere ekingo diola hiriburu zaharrean. Ez dakit Patrikak prest izango ote ditugun datorren udaberri, udara garai kultur festa honetarako. Baina izue, askoz eskuragarriago, inauteri festa giroan ibiliko zaretenok, ala ez, igande horretan kriston plana duzue, Amaika Telebistaren eskutik, izan ere, The Voice 10 urte dokumentalaren estreinua telebistan, Amaikaren eskutik, eta zer izango ote den estreinu hau, 10 urte daramate, honezkero, Horeretako Gaztetxean ekin zioten, punk oi doinuei eta punk oi mugimenduaren musikan arrasto utziko duen eta dagoeneko utzia duen taldea izango dena. Guztia DVD batean bilduta badute, baina hori telebistaz ikusteko aukera izango duzue, igande honetan 2 emisio gainera, bat arratsaldeko 7:00, bigarrena gautxorientzako gaueko 10:00. Ispilura begira da galduaz, atzean utzitakoaz oroitzena. Esperantzaren bide luzea, zerbait hobea aurkitzekotan, aspalditik gizarteak epaitu atara bakia hartzera behartua. Ez nago ezer garaituko, hortzak erakutsi eta aurrera, belurratzean utzita aurrera, sistema honen aurka. Sistema zizketan ari garela, soldata arrakalaren aurkako edo salatzeko edo agerian uzteko nazioarteko eguna dugun honetan, ez ahaztu soldata ez dela bakarrik xoxa kontua, soldatan islatzen dena, egindako ahalegina soldatan islatzen ote da, ez da gauza berbere egiteagatik bapatean zifra aldaketa bapatekoa dagoela, baizik eta hainbat datu, faktore eta egoeraren ondorio izaten dela soldata hori. Hasteko eta behin lana bera aitortzea, baita urratsi garrantzitsua, lan hori gero nominan edota lan jarduerari dagokion mailan, eta bar, luze bat. Gaur, sindikatuak deituta, Bilbon esate baterako, hainbat izan dira, emakume langileek kalera atera direnak soldata arrakalaren egoera salatzeko, ez baita ahaztekoa, bataz beste 6.000 euro kobratu daitezakela gehiago gizonezko batek emakume baten parean jarrita, eta azken urteetako joera zerbait behera egitea baldin bada ere, badirudi oraindik ere asko dagoela egiteko gaur mobilizazioa kalean, eta geurean Merri Zeli Etxebarria, Lab sindikatuko eleduna. Gure azken datuak dira 2018koa, non 29,9an kokatzen zen. Ez dugu ikusten tendentzia aldatzen ari denik. Are gutxiago, itxaron beharko genuke, pandemiaren zehar eta pandemia eta gero ateratako datuak, baina hori 2 urte barru ez ditugu izango. Beraz, nik esango duke nahiko urrun gaudela soldata arrakala horrekin bukatzeko momentuz gaur egun Euskal Herrian. Urrun gaude beraz, oraindik ere parekidetasun hori lortzeko baliabideen eta denboraren banaketak ere zerikusi zuzena baitu guzti honetan. Izan daitezke, aitortzak gutxiena duten sektoretako eginkizun eta ordainpeko lanei dagokien datua, baina sektore guztietan esan genezake gertatzen dela hau, ohikoa da, zer diote emakume kazetari gazteek, Maialen Ferreiro kazetaria Amaika Telebistan gaur bertan. Duan, bi sektore batzuk ez, zaintzaren sektoreak adibidez, emakumeak gehienak dienak eta gutxien kobratzen dutenak, eta hori oso harritzekoa da. Espainia mailan 24% arrakala dago, eta ez da, gainera bakarrik, batzutan esaten duzti, ez da hainbesteko arrakala, ez, igual soldatan. Igual soldatan gehien bat ez, baina bai
lanan, zaintzeko lanak zeinek egiten dituzte, emakumeak, eta gero hori askotan ikusten da, zeinek hartzen hau bajak emakumeak eukitzeko, nagusiak zaintzeko, eta nik adibidez hori nik kazetarian naz, eta nik kazetarian munduan asko ikusten dut, osea, daukozu lanaldi superluziak, eta nik harinaz ikusten, nire lankide asko, esaten dagoela, super ondo igual, 20 urterekin, baina 30 eta 35 urtekin, esaten duzu, basta, osea, hori utzi behar dut, beste gauza baten sartuko naz, zezin dut lan bizi, eta nik hori harinaz ikusten, eta da, hori mutilak ez dute pentsatzen, osea, ez dute zebezautzen hori buruz. Maialen Ferreirok esan dakoa, soldatak, baldintzak eta bestelako ardurak. Lan asko baitira emakumeok egiten ditugunak ordainpean egon gabe, edota behintzat horretara bideratuta eta egin ezean utzi egiten ari garen horretan kokatuaz gainera. Gauza hauek esan da, analisi zenbaitzuk izan ditugu, baina gure superanalisia Maider F. Galardi gure analistak esatari favorituak eskainiko diguna izango da, beraz, Maider, peloteo guzti hau eta gero, kaixo Maider, eskerrik asko beste bain ere gurekin izateagatik. Peloteo guzti eta gero, zerbait hola ganorazkoa esaten eta zerbait Ziur baiet. Lehenik eta behin datuak, ez? Nei gusta ez zait ere datuak ekartzea, pixkatik ikusteko zeintzu dian diferentziak eta zerren gainen iten ari dian irakurketa. Hego Euskal Herriko datuak ditugu eta 2019koa dira, 125koa da soldata arrakala. Eta irakurriete beste datu deigarri bat, emakumeok egin beharko genituzkela, bataz beste 28 egun gizonezkoek lortzen duten dirusari hori, ordainsari hori guk ere jasotzeko. Aldi berean, bat ematek pentsa dezake, baina nola da posible soldata arrakala hori zuzentzeko hainbeste neurri edo politika publikoa hartuta, orain gaur ere gertatzea hori, aipatu duten bezala, ez delako bakarrik postu beragatik jasotzen dezun soldata diferentzia, baizik eta lan eremu horrek edo lan mota horrek beste eremu batzuetan nolako isla duen emakume izan da. Esate baterako, kaleko garbitzaileak seguraski edo enpresa bateko garbitzaileak seguraski jasoko du eskola bateko edo ospitale bateko garbitzailea baina gehiago. Eta zein izaten da batean eta bestean garbitzailea normalean kaleko eta enpresetako fabriketako garbitzaileak gizonezkoak eta aldiz azpikontratatutako eremu publikoetako garbitzaileak aldiz emakumeak. Beste arrazoi bat, normalean emakumeak oro har zaintza lanetara bideratuago daudenez, esan nahi zaintza lan erremuneratuetara bideratuago daudenez, beraien lanak krisialdien ondoren askoz gehiago kostatzen da hoiei buelta ematea. Asko diru publikoz subentzionatuta daudelako da hezkuntzaren kasua, osasungintzaren kasua eta zaintzari lotutako beste hainbeste osasun arloan. Orduan, iristen dian krisi ekonomiko baten ondoren, iristen dian lehenbiziko txerto ekonomikoak esango dugu berpizteko ekonomia izaten da gehiago industriara bideratuta. Zeinek egiten du lan industrian gehiago gizonezkoek, ez? Orduan, sektore feminizatuek beti ere lan karga gehiago izanagatik ez dute diru kopuru bera jasotzen. Eta bada beste gauza bat kontuan hartu behar dana. Eta da, orain pandemiarekin, lan baldintzak, greba pila bat egon dira, eten egin zian pandemian, eta orain berriro rekuperatzen ari dira, grebak rekuperatzen ari dira protestak, eta esate baterako, Gipuzkoako zaintzaileen zarren egoitzetako langileen grebak ere hor daude. Horre guztiak nolako eragina daka? Horre guztiak eragina daka, hain zuzen ere, eta Maialenek esan duen bezala, kontziliazio kontuekin eta bar, emakumeok lan ordu gutxiago sartzea, eta horren ondorio da, aipatzen ari geran, soldata arrakalaren kontu hori nik horregatik esatet, ez dela bakarrikan kontuan hartu behar postu beragatik dagoen diferentzia, baizik eta orokorren egitura sozioekonomiko guztiak nola eragiten duen guk dirusari gutxiago edukitzea enpleguagatik.
Analisi honekin gauzak ez behi zaizkizue zertxoa eta argiago geratu, kosta eta aurkituko duzu analisi hobeagorik gaurko pelotearekin segiz, baina gauzak alaxe direlako, lehen aipatu dizuegu, ziklikoa den gauza bat ere badela, estrukturala bestera batera esan da, eta besteak beste soldata arrakala erpinaren puntara izan daitekela, izerruerraren punta esan genezake, azpian erekitako sistema ekonomiko oso baten gainean. Gaurkoz gaia utziko dugu, baina mehatxua da gaurkoz bakarrik, izan ere honek badu tirada, eta emakume kazetarion aldetik interes berezia ere bai. Edo nolare, aktualitate gaiei segida emanez, gaur eta egunotan, memoriari dagozkion agerraldiak, interpelazioak, bozketak ere bai, azkena gaur bertan, albiste ere baduguna, besteak beste, Gogora Institutuak abian jarri duen ekimen berria. Ez dugu oso ondo ulertu, baina ustez, oinarri berriak jarri nahian, egin du, ekimen hau sustatu du, Aintzane Senarrok zuzentzen duen institutu honek, zer ekar dezakeen ere, Maiderri galdetuko dugu, izan ere, sare sozialetan mediatikoki arrabotsa handia egiten duten auziak dira, baina praktikan herritar xumeen hitza aintzat hartuta eta ikerlari taldeak lagunduta auspotu nahi den ekimena behar izan berez honek. Bai, ulertu dugunagatik ez, bada gizarteratz nolabait Euskal Gatazkari dagokionez ezin eraikian gabiltza memoria komun bat, hori egia da, oraindikan gatazkaren errelatotik, errelatoaren gatazkara pasagalako pixka bate momentu hortan gaude, baina, egia da, erakunde publikoetatik eta bereziki Jaurlaritzatik badagoela nahi hori, nolabait guztiok ordezkatu ahal izango gaituen historia hurbil horren memoria eraikitzeko. Oso zaila da, gaur egun, oraindik ere hori horretarako zimenduak ezakit badauden jarrita, baina edo nola ere urratsa hor dago ez. Gatazkaren 3 biktimek parte hartuko dute osaketa hortan eta beste 3 adituk. Biktima horiek dira Josu Elespe, Maria Jauregi eta Xun Lasa, 2 etaren biktima eta Galen biktima bat. Positiboa, niretzako positiboa da, nolabait alde diferentetako biktimak elkartzea mai horretan, baina usteet biktima izaera hori askoz ere anitzagoa dala, eta oraindik ere ez gara konturatzen horretarako, imarko dira urrats batzuk. Eta beste kontu garrantzitsu bat da, beste 3 historialarik parte hartuko dutela. EHUko-bik, Deustuko Unibertsitatekoa batek, eta 2 emakumezko dira, eta bat gizonezkoa. Aurkeztu dituzte ikerlari gazte bezala, uste, 80ko hamarkadakoak diala, 85 hori ondo dago, ezta? 80garren hamarkadako ikerlariak gazte bezala aurkezten. Bai, segi barkatu. Interesgarria iruditu zait, uste dutela, azpimarratu nahi izan dutela, nolabait, ezakit, belaunaldi berri baten esku egongo dela josketa hori, bai? Izango dela belaunaldi bat ez dagoela hain ziprestinduta igual gatazkaren ondorioengatik. Positiboa, emakumeak gehiago direla gizonezkoa baino, ni beti esatet memoria, guztientzako memoria baldin bada emakumeen egotxak ere egon behar dula, orain arte ez dela egon, ez erakunde publikoetatik, ez alderdi politikoetatik, eta ez da gizarte zibilaren aldetik egin dian beste hainbat egitasmotan, emakumeak badirudi ahaztu ditugula, beraz, emakumeak mai hortan egotea positiboa, ikusi beharko da, gizartea zenbateraino prest dagoen gero txosten hortan edo proposamen hortan jasotzen dena bere egiteko, eta hori guztia belaunaldi berriekin nola landuko den, eta ea nahikoa baldintza badauden memoria komun hori eraikitzeko orain momentuan. Horraino, Maider zerbait gehitzegorik ez baldin baduzu, apunte txiki bat, egia da alakoetan, parlamentuak ere badirela, pixka bat herritarren ordezkaritzaren marko, eta batzutan atentzio ere deitzen duela, beste herrialdeetan sortzen diren ikerketa batzorde eta abarrak kasunetan ez sustatzea,
eta erakunde bat izatea, aintzane Ezenarrok gidatutako erakunde bat izatea aurrera daramana. Edo nola ere, parlamentuko indar politikoek jakingo dute zertan dabiltzan ikusteke txosten honek zenolako bilakaera daukan eta ekarpena egiteko gaitasunik ote duen honezkero garaiak nahiko nahasiak ditugulako eta belaunaldi berriak honezkero digitalizatuta oso urrun ere kokatzeko bidean ere baditugulako. Edo nola ere, aktualitate gaiak aipatuta, utziko digozu aipatzen ez da. Egunotan baten bat protagonista baldin bada, mediatikoki izar bilakatu dena, hori Mr. Putin da, zalantzari gabe. Sinadurak, autografoak ez, independentzia aitortzak sinatzen, bat, bi. Vladimir Putin is signing the executive decree on recognition of the Donetsk People's Republic. Donetsk eskualdeari zegokion independentzia aitorpenari zen izenpetzen, ikusten duzu, estilo handiz. Ez genuen gutxi horik espero Putin jaunaren gandik, baina bigarren raun bat ere badator. President of the Russian Federation, Mr. Vladimir Putin, signing the executive decree on recognition the Lugansk People's Republic. Konturatu zarete ez da. Badirudi estatu batuarrak direla hemen Hollywood tarteko, halako eszenografietan maisu direnak, ez, ikus dezazuen Rusiar imperio ere badatorrela kontra atakera, gauzak honela, gasarekin zer gertatuko ote da, bat baino gehiago Europan honezkero urduri xamarrera izango da, baina irudia, eskatuko dugu Andrea Lankideari irudi bat ekartzeko, izan ere Europan zer nolako irudia geratu dakiguke, eta azpian txikian begiratzen baduzue, hor ikusten duzue, separatismo kontzeptu ere berreskuratzen ere hasiak direla, kasu honetan BBC bera, baina ikusten duzue, Ukrainian zenolako aldaketa gerta daiteken, eta Europar Batasuna eta Errusiaren arteko muga horretan, Errusiak boteretze edota indar erakustaldea egin asmo duela. Aurrekariak ere ez dira ahaztekoak, bertan den komunitate Errusiarra jazarria izan dutelako ultraeskuindar Ukrainiarrek azken urteetan. Beraz, horixe, Putinek egindako azkena ikusteke zer gertatzen den, zer esana emango duela ez dago zalantzari, gerra hotzaren garaiak zineman edota memoria historikoan kokatzen genituen askok, 80. hamarkadako belaunaldikok esate baterako, baina badirudi hau oso aktual bilakatuko dela, beraz, ikusteke zer datorren, ikusterik ez baitago, Putinek Leninen estatu eratzea goraipatu baitu, eta askok aurrekariak zirenetara ere iritsi nahi duela, diotela Putini dagokionen. Bueno, gauzak honela, zer nola dijoa planeta, gauzak ez dijoa zondo. Beraz, gatazka hotaz aratago, hildako hegazteak ditugu albiste, isuriren bat, ez jatekorik gabe, eteten ari da, elikadurak atea. Gu ere hilko algara, inoiz, egarriz, gozez momentuz ez. Ia 200 itsas-hegazti hilda edo hilzorian aurkitu dituzte Danimarkako kostaldean astebetean. Danimarkako DOF ornitologia elkarteak jakinarazi duenez. DOFek zehaztu duenez Kingfisher ornitologoak aurkitu ditu animaliak. 175 martin inguru eta zenbait lanperna musu eta fulmar. Fano uharteko kostaldean eta gose zil direla susmatzen du. Erdiek lumaje ona zuten, baina eskeletikoak ziren. Fisher ornitologoa beldur da aurkitutako hegaztiak ez ote diren arrazoi horrengatik inguru horretan hil diren animalien proportzio txiki bat baino. Elkartearen arabera Danimarkako Eskagen udalerrian martinak eta beste itsas hegazti batzuk hil dira azken hilabeteetan. Ib Krag Petersen Aarhuseko unibertsitateko ikertzaile batek Danimarkako DR irratiari adierazi dionez, ez dago txorien heriotzari buruzko behin betiko azalpenik, baina elikagai eskasearen eta duela gutxiko ekaitzen kombinazioa izan daiteke. Bestalde txorien bizi baldintzak aldatzen dituen klima aldaketa ere azalpenaren parte izan daiteke. DR irratiaren arabera, beste herrialde batzuek ere, hala nola Herbehereek, Belgikak edo Erresuma Batuak hildako hegazti kopuru handi baten berri eman dute.
ikusi duzue gazti horiek galbidean ikusita, zer datorren ere ideia bat egiteko, jabetuko gara. Diotenez honezkero kutsadura maila, kutsadura kimikoaren maila dagoeneko planetak berak jasan dezakena gainditu egin omen dugu. Beraz, momentu honetan geure esku dagoena da, okerrera ez joatea, badirudi eta egoera jasangarri batean egotea momentuz erreala ez dela. Edo nolare, kultur osasunari helduko diogu hori ere beharrezkoa badugulako. Gaur, ohitura dugunez, Araban edatu garenez, Artiumera goaz berriz ere, eta gaurko erakusketa aura satzena aurrera. Martxoaren 27 arte duzu aukera erakusketa horretaz gozatzeko, burua hornitzeko, baina askoz lehenago egunotan inauteriak, Maider Galardi, bukaera izten ari garen honetan penaz, penaz, baina ze plan inauterietarako? Kuadrillako baten urte betetzea eta neria datorren astean denez, sagardotegia da. Ikusten duzu, errealitate berria, hau da, sagardotegi garaia. Ezin zuen bestera batera izan, kantauri isuri alde honetan behintzat. Halaxe, inauteriak tarteko, egunotan programazio berezia gainera izango duzue 11an, ez galdu The Bobisen dokumentalaren estreinua, igandean, 7 eta 10 aukeran duzue, eta horrekin batera Nafarragüei Bidaso aldean, beran izango duzue, musika zuzenean, kolpez kolpe, nola ez, eta gaurkoz alaitxu eta kementxu bukatzeko, hasieran atarikoan esan dizuegu, Aiora Renteria alaitxu eta kementxu datorkigula bueltan, Zea Maiz bueltan da, beraz gaurko agurra, Zea Maizekin eskerrik asko hor bestaldean izategatik, froga fasean segitzen dugu, barka akatsak eta bestelako hobetu behar guztiak, Maiderri esker bereziak, eta zuei hor beste aldean izategatik. Bihar arte, eskerrik asko, jo. Nire itzazora itzuli naiz, bidaian joateko aurrera, ta izkutatu dudan kemena berreskuratzera. Korapillatutako minak zuri beltzen